Kaixo, bideo honetan berehalako integralak landuko ditugu. Integral hauek aldaketa txiki batzuk eginda ebazten dira, baina oso garrantzitsuak dira. Esan beharrik ez dago, deribatuak ondo menderatuta izan behar direla, bestela ezingo dugu aurrera jarraitu. Hemengo formulatxo hauek, hemen ipini dizkizuet, baina ikasi behar dira, baina deribatuak baldin badazkizue, jakinik integrala alderantzizkoa dela, atera daitezke. Baina zer esan nahi du FLN zergatik dago hor guztietan? Bueno, katearen erregela gogoratuko dugu. Deribatuak. Deribatuetara joango gara. Gogoratu, baldin bageneukan, sinu bisa kenirurena. Eta nahi dugu derivatua. Derivatua zen, sinuren derivatua kosinu, kosinu eta guztia zegoen bezala, eta gero beti bider barrukoaren derivatua. Kasu honetan, bider bi. Hori zen katearen erregela. Orain alderantziz, honen derivatua, sinuren derivatua kosinu baldin bada, zati hori guztiaren integrala, kosinu bi izaken iru bider bi d izaren integrala, izango da sinu bi izaken iru. Gehika. Eta zer ari gara, zer daukagu hemen? Daukagu kosinu funtzio batena, iza baino zerbait zailagoa dena, hau da, bi izaken iru, bider, eta hemen daukagu, barrukoaren derivatua, FLN. Eta hori horrela daukagunean, irtetzen zaigu sinu funtzioarena. Gehika. Formula hauek guztiak hori esan nahi dute. Hemen dute guztiek FLN integratzeko orduan hor egon behar delako. Zergatik, guk deribatzen dugunean, katearen erregela egiten dugunean, FLN azaldu egiten da. Guk egiten dugu sinuren derivatua kosinu, bider barrukoaren derivatua. Orain behar dugu barrukoaren derivatua izan integratzeko. Eta hori da ulertu behar den lehenengo gauza. Beti behar dugula hemen FLN eta ja formula erabili dezakegu. Orduan zer gertatzen da ez dagoenean. Ez baldin badaukagu adibidez. Orain daukagu integrala sinu lau iza gehi irurena. Sinuren integrala minus kosinu. Baina behar dut barrukoaren derivatua, ez delako bakarrik sinu iza. Sinu lau iza gehi iru. Zein da barrukoaren derivatua? Honen derivatua, lau. Ez daukat, zenbaki bat bakarrik denez, konstante bat, ipini dezaket hemen barruan. Ipiniko dut hemen lau, asmatuta. Baina, asmatzen baldin badut, kanpoan ipini behar dut, bat zati lau, ez aldatzeko gure integrala. Beti, ipintzen diogun zenbakia barruan, kanpoan konpensatzeko bat zati zenbaki hori. Eta orain ja, kanpokoa geratzen zaigu bat laurden hori hor geratzen da, eta hemen daukagu FLN bider sinu F-rena. Eta honen integrala, esaten digu formulak, dela minus kosinu barrukoarena. Hau da, geratzen zaigu bat laurden kanpokoa hor zegoen bezala, bider hau desagertzen da, eta sinuren integrala minus kosinu lau izake irurena. Eta gehika integratuta izango genuke. Beraz, zenbaki bat bakarrik baldin bada falta zaiguna, zenbakia ipintzen dugu eta kanpoan bere alderantzizkoa berdin geratzeko. Kanpokoa mantentzen dugu eta barruko deribatu hau desagertu egiten da. Zergatik? Deribatzerakoan agertu egiten delako. Eta horrela guztiak. Zer gertatzen da? Barruan zenbaki bat baldin badaukagu, adibidez. 3 ber 2 iza. ber f baldin badaukagu, behar dugu goikoaren derivatua. 2 izaren derivatua da 2, eta nik daukat 3. Bi gauza egingo ditut. Lehenengo, zenbakiak ikasi genuen, konstante bezala kanpora atera daitezkela, integraletik kanpo. Eta hemen ipiniko dugu, 2 iza, d iza. Dago ber 2 iza, d iza. Eta 3 hori kanpora. Eta orain, zer behar dut? Zein da honen derivatua? 2.
ba, ipini egingo dut, bi. Baina ipintzen baldin badut, kanpoan 3 biren ipiniko dut. Orduan ja kanpokoa 3 biren geratzen zaigu, eta hau da F-L-ena eta hau da E ber F. Eta formulak esaten digu F-L-ena bider E ber F, bere integrala dela E ber F. Hau da, E ber bi isa. Eta gehika derivatua desagertu da. Bai, hurrengo adibidea. Adibidez, baldin badaukagu. Isa 3 ber isa ber bi. Hemen berdina, hemen egongo ginateke kasu honetan, bale, daukagu A ber F, zenbaki bat ber funtzio bat, eta behar dugu barrukoaren derivatua. Zein da barrukoaren derivatua? Goikoaren derivatua, zan nahi dugu. Hau da, F, honen derivatua da bi isa. Isa bintzat ja badaukagu. Ez baldin bagenukan, ezingo genukein horrela integratu. Vale? Isa ez baldin badago hemen, da hemen isa ber bi, ba ezin da integratu. Badaude funtzio batzuk ezin direnak integratu. Baina kasu honetan, isa hori hor dago, ba falta zaigu bakarrik bi. Piniko dugu bia eta bat biren kanpoan. Eta orain, kanpokoa mantentzen da, eta hau guztia joaten da, eta formula hau erabili behar dugu, hau da. Oinarria funtzioa 3 ber isakarratu, zegoen bezala, zati logaritmo nepertar oinarriarena, 3rena, gehika. Eta horrela ja izango genuke. Hurrengo kasua, oso garrantzitsua ere. Demagun daukagula zatiketa bat, 3 isa, zati isakarratuken lau adibidez. Aurrerago ikusiko dugu nola integratzen diren zatiketak, baina beti lehenengo pauso egin behar dena hauxe da. Hau da, pentsatu behar dugu, begiratu behar dugu, ea zatiketa bat daukagunean goian dagoen bekoaren derivatua. Edo ia badagoen. Horrela baldin bada, zuzenean logaritmo nepertar funtzioarena izango delako. Gure kasuan, goian daukagu 3 isa eta behan isakarratuken lau. Bekoaren derivatua da bi isa, baina bintzat bia badaukagu. 3a, kanpora aterako dugu. Kanpora ateratzen dugu, 3 eta uzten dugu horrela isakarratuken lau. Eta orain, zer behar dugu? Bi bat behar dugu. Ba hemen bi ipiniko dugu eta kanpoan berriro biren. Eta orain ja egongo litzateke. Hau izango da, 3 biren, bider logaritmo nepertar, beko funtzioarena. Isakarratu ken laurena. Gehika. Eta hauek oso garrantzitsuak dira eta nahiko erraz irtetzen dira. Hurrengo adibidea. Adibidez, erro bi isa ken 3rena. Integral hau. Lehenik eta behin egingo duguna da, erroa berreketa bezala ipini. Aurreko bideo batean ikusi genuen bezala, hau izango da bi isa ken 3, ber bat biren. Eta orain berreketa badaukagu. Ba, erabili behar dugun formula hau da. Baldin badaukagu funtzio bat berrene, egingo dioguna da gehi bat eta gehi bat. Hau oinarrizkoetan ikusi genuenean, baldin badaukagu isa ber 3, ba, geratzen zaigu isa ber lau, zati lau. Erroekin ere egin genuen gehi bat egin behar zaio, ba, hori ari gara egiten. Baina zer behar dugu? Barrukoaren derivatua. Eta barrukoaren derivatua zenba da? Berriro, bi. Ba, ipiniko dugu biren, eta hemen kanpoan bat biren. Beraz, orain, egin dezakegu ja integrala. Hau da, kanpoko bat biren hor geratzen da. Eta orain egingo dioguna da, funtzioari, derivatuak desagertu egingo da. Funtzioari, dela bi isa ken 3, egingo dugu berretzailea bat biren gehi bat, eta bat biren gehi bat, bueno, hori egin emekate, edo, bueno, da, 3 biren. Ba, hau geratuko zaigu, bi isa ken 3, ber 3 biren, zati 3 biren. Eta zatiketa hauek horrela geratzen zirenean, bi hau goraino igotzen da, edo, kasu honetan,
hau honekin joango da. Bale? Bi eskailera desberdinetan daudelako. Gero, berreketa positiboa geratu denez, goian geratuko da, eta hirubiren denez, berriro erro bat izango da. Erro karratu, bi honegatik, eta barrukoa bi izaken hiru, berriru, zati, hiru hau. Gehika. Eta hor edukiko genuke gure erroa integratuta. Beraz, oinarrizkoetan egiten zen berdin egin behar da, baina beti gogoratuta deribatuak hor egon behar duela. Bueno, eta azkenik egingo dugu beste adibide bat, pizka desberdina. Adibidez, baldin badaukagu sinu isa berriru, bider kosinu isa. Integral hau, beranduago ikusiko dugu beste metodo batekin, bueno, hauek ia guztiak egin daitezke ordezkapen metodarekin. Baina pizkatu luzeagoa da, eta ez da beharrezkoa. Aldaketa txiki hori eginda biderkatuta eta zatiketuta, normalean denak irtetzen dute. Orduan, ez du merezi ordezkapen metoda egitea. Baina ikusiko dugu gero, aurrerago, nola egiten den ordezkapenarekin. Baina orain horrela egingo dugu. Zer daukagu hemen? Daukagu funtzio bat. Zenbaki bat, berriru. Eta zer daukagu hemen? Kosinu isa. Eta kosinu isa da sinuren deribatua. Berriro gaude, hemen beheko kasu honetan. Daukagu funtzio bat berene eta bere deribatua bertan. Eta ezer egin gabe, daukagu ezer egiteko, sinu berriru baldin badaukagu, orantxe egin duguna. Bat gehitu, hau da, sinu berlau, sinu isa berlau, zati lau, gehika. Eta honekin ja, egongo zen. Eta honekin ia adibide guztiak ikusi ditugu. Beste guztia antzekoak dira. Beti gogoratu hemen egiten joan garena. Hau da, deribatua ipini eta zatitu konpensatzeko. Kanpokoa berdin geratzen da eta barruko deribatua desagertu egiten da. Kasu guztietan horrela egin dugu. Deribatua behar genuen, zenbaki bat baldin bada, ipintzen dugu, eta kanpoan zatitzen, eta geroia desagertu egiten da. Honekin espero integral asko egiteko kapazak izango zaretela. Asko ikasi, eta ondo segi. Hurrengo bidera arte. Agur!